Barakaldo App aplikazioak aurpegia berritu du. Ezagutu funtzionalitate berriak. Orain zure gailuan zuzenean izango dituzu autobusaren ordutegiak. Aukeratu menuan kabus aukera. Gero, hautatu zure linea eta geralekua, eta hurrengo autobuserako zenbat minutu falta diren ikusia ahalko duzu. Hurrengo eta aurreko geltokiei buruzko informazioa ere kontsultatu ahalko duzu. Baita horietara nola iritzi ere. Barakaldo Appek udalerriko ostalaritzara hurbiltzen zaitu. Aukeren artean nabigatu ahal izango duzu, joan nahi duzun establezimendua aurkitu arte. Erreserba egiteko deitu ahal izango diezu, eta modu errazean nola iritzi ikusteko ere bai. Nik ez duzunean eta zer egin ez dakizunean, Barakaldo Appek lagunduko dizu. Hemen aurkituko dituzu bekeko agenda, Barakaldo antzokiarena eta udalak antolatutako ekitaldiak. Kontsultatzeko joan agenda aukerara eta nabigatu gehien interesatzen zaizkizun ekitaldietan. Planifikatzean nahiago baduzu, aukeratu egutegian nahi duzun eguna eta nabigatu udalerrian eskuragarri dauden ekitaldietan. Barakaldo Appekin ekarri udal izapideak zure esku aurrera. Mugikorraren bidez egin ahalko dituzu udal izapideak, eta nahi duzunean kudeatu. Gogoratu zure baku lortzeaz. Inoiz baino garrantzitsuagoa da orain tokiko saltokietan erosketak sustatzea. Erosketen aukeran behar duzun guztia erosteko establezimenduak aurkituko dituzu udalerriko saltokiak erabiliz. Horrez gain, turismo aukera berrian aurkituko duzu Barakaldon zer bisitatu, udalerrian zer ibilbide egin edo ze hotel dauden. Hori guztia eta askoz gehiago deskubritu orain Barakaldo App deskargatuz.